con las manos. Pero luego también los platos, los piñones. Hurrengo urten, Ibai bezalego bat Pablo, Ha tenido que parar para cambiar de... Eso me ha dicho. Ah, pero... ¿Cuándo se me voy? No, aquí soy me voy. ¿Eh? Iker, eta gurekin jolastu dute. Zema tindez dut azkenean? Ez dugu kau. Zeba? Eta zema zihozte. Zema zihozte? Nuku nahi zenen posti. Zazik bat. Baina no. Txistu bat askatzen. Aurtengo denboraldirako hiru talde osatu ditugu. Aleginak 11 mutil, infantilak 10, kadetek 5 eta azkeneko ordun bat trialsineako. Eta gainera trialsineko hori da Gipuzkoako txapelduna gainera, fitxak egona dukau. Adinak 11 urtetik hasi, gaztena eta zaharrenak aurten 16 urte ditu. Federazioko lanak eta papeleo lanak ez dena, managerren lana, Aitorrak egiten ditu, eta lan teknikoko pixkate, entrenago hori nik egiten ditut. Pixkate erakutsi. Erakutsi pixkat. Eta entrenamendu hitza handik ez dugu nahi iribili, eheli handik gazte dielako. Nahi dugu pixkate ikasi, biziketan ibili, defenditu eta gozau. Arre, pixkala bitxe! Bion erronka izango zen neska bat talden sartzea o lortzea neskan bat animatzea parte hartzea. ¡Apa, Goyerri! ¡Opa! ¡Artur de Porvenir! Karrera asko dare, kadete mailan 28 karrera dare Euskadi osoan. Eta gutzako gehiagitxo ote dien, eta orduan epizkate ez gehaten eta jongo. Gehien bate Gipuzkoa mailan ibiliko geha eta gero, Euskadiko txapelketa eta horietan jongo geha. Hori kaetekin, eta infantilekin eta lebinekin, hori karrera, ionen bukaeran hasita, biletetan uste dena dela. Juni arte, azkeneko urretxun, ekainen izaten da azkenekoa, 10 karrera dituzte, kadeteko 20, osea, desente. Eta lehinek eta infantileak gehien bat dituzte korritu industrialdetan. Karrera motxak eta trafiko ez da ontokitan. 2 buelta kaetek eta infantileak 6 buelta hola. 5 kilometro eta 6 kilometro tarten.